Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik, Ipar Euskal Herria gustukoa balima duzue, hau zuen emanaldia da, ongi etorri deneri. Kasu-kasu Erlaitzako bidean ibili behar baduzue, Erlaitzaren zati bat erori baita, egun hauetan errai bakarrean ibiltzen alda, Aldizka, Juantxo Kanpina eta Bunkorraren artean. Errepidea txikitzen duen zati bat erori dela dio Pirineo Atlantikoetako departamenduak, bazterrak ongi zaintzen dituzte dron batekin ere, beraz, kasu egin alde hortan. Baionako auzitegiak 5 urteko presondegi zigorra eman dio Angeluko Herriko Etxeko langile bati, 5 urte horietatik 2 fermu, 7 urtez Herriko Etxearen konduak aldatu zituen eta 3 milioi euro bazterrerat sakelerat eman, dirua itzuli behar luke, 20.000 euroko isuna ere bai, 53 urteko gizonunek 10 eguneko epea du helegitea aurkezteko. Euskal Herrigune Elkargoaren agiantzak Barda Ziburun, Ipar Euskal Herri osoa biltzen duen lehen erakundea 2017an sortu zen, ondoko asteetan osoki berrituko da, herriko etxeetako hauteskundeak eginen direlako martxoaren 15 eta 22an, ondotik nork aginduko duen ageriko, Jean-Jone Etxegarai gaur egungo presidenteak Hirigune Elkargoaren langileen eta zerbitzu guzien lana goraipatu eta eskertzeko baliatu zuen urte hastapeneko hitzordu hori. Behiei eragiten dien dermatosi nodularra gaitzaren aitzinean gobernuak txertaketa masiboaren kanpainarekin aitzina jarraitzen du. Baina kabale jartzen ari zaizkien txertoen inguruan arrangura azaldu dute laborari talde batek eta libre izeneko taldea eratu dute. Bezeruen edo ditugun bezeruen errespetuz zordu ez txertatzea orokorki eta automatikoki. Kolektiboan batu diren laborariek salatu dute txertoa jarrita ere ez dituztela hiltzen masiboak eten, eta eri ez diren behiak ere hiltzen dituztela ondorioz hautatzeko askatasuna izan dezatela eskatzen dute. Guk deliberatu bai ala ez, iten ditugu. Eta guk gure azkuntzan dena biologikoan gira, ez du abere bat txertatzen, genen anizurtetan, eta negi huitzen zaut, hori emaitia jenen enganazia dela. Denak argitasun gehiago izan gabe, ze ondorio izaiten aluen. Bortxatzen daukute txertaketa hori, autorik ez daukute ematen, esplikazionerik ez, txertoaren kalitateaz duda asko baditugu, eta arazoak ere agertu dire frogak baditugu. Bai kolektibo mailan gogoetatu behar dela eta posizionatu behar. Momentuz, derrigortasuna etzaiela iritsi diote, baina presioa sentitzen dutela salatzen dute. Hankaz gora baduatzi gure azkuntzak, deia, erditatua da 10 urtez, eta nahi dute onau ondoko urtetan makurra gozari. Txertaketak improvisatuak izaten ari direla diote, albo efektuak omen daudela, baina ez direla esaten salatzen dute. Aitzinetik izan diren beste eritasun batzuekin bezala, eritasunari aurre egin eta immunitatea hartzen dela uste dute. Ez da gaitz bat. Gaitzak badire, dola 2 urte eginon gaitz berri bat, MH, jaten zitzaiona, egundaino izan ez ginuena, eta izan ditugu behiak eri eta txalde batzutan batu bertze hil egia. Baina ondoko urtean immunitatea egiten da, eta ondoko urtean ez da arazorik inundik ere. Eta goratasun pixka hartu behar da, klima aldatzen ari da, aldaketa hor dugu. Birusak heldu zaizkigu lehen ez ginauzkanak, eta bada krisi bat nolazpait, baina utzi naturak bere lana egiten. Ipar Euskal Herriko eta Okzitaniako 60 bat azle biltzen ditu libre kolektiboak. Arratsaldeon berriro ere ikus-entzuleok, ostiralero bezala gure asteburuko hitzordu proposamenekin gatozkizue, gainera
bertsuekin hasita, Xilaba azken ondarretan bai dugu, bigarren finalerdia jokatuko da Nerea, bihar bertan. Hori da, bigarren eta azken finala aitzinekoa, Bardozen izango da, bihar arratsaldean bertako garaia zuzenean sailkatuko da finalera, urtarrilaren 31an Donibane Loitzunen ospatuko den finale handira, eta beraz, biharko saioan, Bardozeko saioan, ezagutuko dugu bertan kantatuko duten, bertsolari seikotea, zein izango den orduan jakingo dugu. Dagoeneko badakigu Miren Artetxe sailkatua dela, eta orain Bardozen izanen dira Aitor Servier, Irantzu Idoatek, Carlos Aizpurua, Maian Etxoperena, Patxiri Art eta Ramuntxo Kristiko. Goratuko dugu 24 bertsolari hasi zirela Xilaban, biharko saioa oso lehiatua ere espero da, eta Bardozeko ikastolak eskainiko du bihar jatekoa, edatekoa, arratsaldeko 5etan hasiko da saioa, Ezkerparetan. Oso ondo Nerea, mi esker ikusiko dugu beraz urtarrilaren 31 horretan nork kantatuko duen Donibane Loitzunen, eta Donibane Loitzunetik oso gertu, baina larun batean festak hasiko dituzte, festetan dira, Ziburun, eta beraz kontzertuak izango ditugu, gaueko 8etan hasita, 3 bat, rock doinuak eskaintzen dituena, Karma, Lapurdi eta Baxi Nafarroko 3koa, iazko udaberrian plazaratu zuten, beren bigarren lana, dirudienez izenekoa, eta izenburuak dion bezala, bazalantzan, dirudien hori lantzituzten gaiak aipatzen dituzte, eta esan bezala bihar, bertsoetara jotan ez bazarete, aukera eta parada ederra Ziburun, beste egin eta rock doinuez gozatzeko, eta udaberriare badator, negua esnatzen hasteko tenorea ere bai, eta Frank Siberu aldera joateko tenoria iritsi zaigu. Bai, jauteri garaia baitugu Euskal Herrian, badakigu Nafarroa garaian Huizin hasi direla jadanik jauteriak, eta lehenak beti, Nafarrak eta Siberutarrak, eta maskaradak ikusten duzu, orain Altzai eta Lakarriko gazten eskutik jaz izan zirela, oiek artxibo irudiak jazkoak, baina helduden igandetik goiti erran bezala, maskaradak ditugu berriz ere, Osaze, Iruri, Zalgize eta Mendikotako gaztean eskutik edo inetik ere, dantzan ere aritzen direlako, eta egia da lehen herri bakotxak egiten zuen maskarada, orain elgarrekin egiten dute, zergatik ez, azkenean elkartu behar da gauzak egiteko, hori egiten dute herriek adibidez elkargoarekin, eta Siberuko gazteak ere maskarada eskaintzeko. Goizean, barrikadak, auzoz auzo, etxez etxe, momentu atsegina, eta gero arratsaldean maskarada, lehen itzordua Osazen, erran bezala, eta apirilaren 26 arte beraz 15 bat emanaldi eskainiko dituzte erriz herri, euskara sustatzeko ere balio dute maskarada horiek, eta beraz igandetik goiti gure artean ditugu berriz ere, gure artean izanen ditugu Pitxu, Kabana Hundia, Buameak, Kestu, Sorrotxak eta dantzariak ere bai, Zamaltzaina, Entxenaria eta Kantinerak, horiek oro eta gehiago, beraz erran bezala Osazen maskaradak hasten direla igande honetan, Aitor. Eta igande honetan Osazen, bertan izango zara zu, Frank, eta astelenean izango zuek egunak eman duena ikusteko aukera iazko irudiekin agurtuko zaituzte guguk, gora Siberua, gora maskaradak, eta izan asteburuan guk ere elkarrekin astelenean hemen hartuko zaituztego. Beste ongu esan kuak diak aguntatuko.